Kaixo artistak, zelan goaz, silaba trabadekin. Gaur, silaba trabado batzuekin ibiliko gara. Hortxe ikusten dituzuenak, ezta? Hemen handian hauze ikusten duzue, oraindik ez dut esango, eta gero bost hauek. Animatuko zarete zuek esatera? Pizka bat itxarongo dut. Hori da, ezta? Fri, pri, tru, kro, tra, fre. Eta horrekin batera, aprobetxatuko dugu irakurketa bat lantzeko. Beraz, zeintzuk dira estrategia gogoratzen zaete? Oso ondo, lehenengo estrategia eta errezena, marrazkia ikustea. Eta ze ikusten duzu hor marrazkian? Krokodilo bat, ostruka bat, ibaia. Orduan nortzuk izango dira protagonistak? Krokodilloa eta ostruka, ezta? Oso ondo. Eta hor daude, zer gertatuko den. Gero izenburua ez dago. Izenburua izango litzateke edo krokodilloa lasai-lasai, krokodilloa fresko-fresko, edo krokodilloa eta ostruka, ezta? Beraz, animatuko zarete orain irakurtzera poliki-poliki? Itxarongo du pizka bat? Jada egin duzu, ezta? Orduan orain nire txanda. Afrikako ibai batean primeran dago krokodilloa. Uretan fresko-fresko. Ostruka bat hurbildu da, ura edatera. Baina krokodilloak tranquil jarraitu du uretan. Tripa beteta dauka, eta ez du ostruka jango. Beraz, 1, 2, 3 eta 4. Estrategia horri ere erreparatu diozue. Hau da, zenbat esaldi, edo protagonistak nortzuk diren. Beraz, joan pentsatzen, agian lehenengo kontaktuan, ezta? Non dauden, nortzuk dauden hor, eta zer gertatzen da. Zer gertatzen da, ezta? Eta ja, amaieran, gertatutakoa bukatzen da. Beraz, hasten da Afrikako ibai batean, eta esaten du krokodilloa primeran dagoela uretan fresko-fresko, ostruka hurbildu dela ura edatera, baina alarma, alarma! Agian ara joan da, arriskutsua izango zela, baina krokodilloak lasai jarraitu du, ezta? Tranquil jarraitu du uretan. Eta ez du ostruka jango. Ez dakit ulertu duzuen, baina piktogramekin egingo bagenu, hau litzateke, ezta? Afrikako ibaia batean, krokodillo bat dago, lasai etzan da, ezta? Ostruka bat hurbildu da ibaira, ura edatera. Baina, krokodilloak tripa beteta edukita, ez du ostruka jan. Horrela hobeto? Ea ba, animatuko zara bi galdera hauei erantzutera? Non daude krokodillo bat ostruka? Jango du krokodillo bat ostruka? Zergatik? Gogoratu galdera honek, baietz ala ezetz eskatzen duela, ezta? Bai ala ez. Eta gero zergatik? Zergatik galdetzeko, lako erantzuteko. Gelan esaten dugun moduan, ezta? Emozioak lantzen ditugunean. Zelan sentitzen zara? Zergatik, eta hor esaten duzu, pozik, jolastu dudalako, triste, erori naizelako, azerretuta, norbaitek gauza hau egin didalako, ezta? Orduan hemen bai ala ez? Bai, jan du, gozea zeukalako, ala ez, ez du jan, krokodilloa lasai egon delako. Eta gero bestean non, ezta? Oso ondo, eta horrekin batera hemen hitz berri batzuk ditugu, ezta? Gogoratzen? Eta beno, espero dut zuok lantzea. Nahi baduzue pizka bat itxarongo dut, eta gero ja, erantzunak esango ditut, ezta? Akordatzen banaiz, Hori da, pausatu bideoa, hementxe ibilita, ezta? Hurrengoan, hementxe. Eta gero nire txanda, bai? Hori da, orduan hauek dira prakak. Bueno, jarriko duzuma eta poliki-poliki joango naiz. Prakak. Hau, partida da, pilota partida. Hauze, fruta. Hauze, furgoneta. Torlojua. Tropela.
Kirtena eta Kriseioa. Eta hemen txagertutako laurak, Grabelina, Grabelina. Hauze, trompeta, printzea, eta hemen beti nazten naiz, nago ziuta, bai, trena, tranbide, baina, bueno, ematen du tranbia bat dela, ezta? Eta ez trena, baina hori. Beno, espero dut zuoi erabilgarri egitea, Beste bat arte artistak